Euskal Herrian, aldaketa sozial eta politikoa gorpuzten ari da. Azkenengo hilabeteetan, ziklo politiko berri baten aurrean aurkitzen ginela esan dugu behin eta berriro. Azkenengo asteetan, Euskal Herri luze zabalean egondako 11 ekimen horren isla ere badira. Martxoaren 3a, martxoaren 8a, korrika, Euskal Selezioaren partida, gazteon eskutik, aberri eguna, guzti hori nazio taupada indartzen ari dela erakusten digu. Eta hori alaber, Euskal Herrian ere badagola gehiengo bat, Euskal Herri independienteagoa, sozialistagoa, euskaldunagoa, feministagoa eta ekologistagoa nahi duena. Eta orain, jauzi berri baten atarian aurkitzen gara. Ezkerreko independentismoa lehenengo aldiz EAEko hauteskundeak irabazi ditzake. Eta hori momentu batean nun alde batetik Espainiar Estatuan parez pare irekita dagoen nazioaren inguruko eztabaida eta hurrengo garaietan baldintzak eta aukerak egon daitezke lurraldetasunean eta burujabetzan urrats berriak emateko eta bestetik Euskal Herrian trantzizio eta eztabaida sektorial estrategikoen aurrean aurkitzen gara. Eta parez pare izango ditugu eztabaida sakonak zaintzaren inguruan, energiaren inguruan, lan eta bizi baldintzen inguruan. Beraz, ondo goaz, indartzu gaude eta aldaketa abian da. Aldaketa hori geldiezina da. Apirilaren 21ean historia egitera goaz. Bagoaz, hauteskundeak irabaztera. Eta bagoaz, horrekin batera, askapen prozesua indartu eta azkartzea. Orain da gure momentua. Orain ez bada noiz. Orain, hurrengo egunetan, herri-herri eta auzo-auzo gure onena emateko ordua izango da. Apirilaren 21ean guk EH Bildu. Apirilaren 21ean independentziarako indarra. Gora herria!